kastoai belarritik tira. Astoak olentzeroi praketatik tira. Olentzero kastoai belarritik tira. Astoak olentzeroi praketatik tira. Tira tira, elkarrenak dira, tira ta tira, konponduko dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoai Uztanetik dira, astoak olentzeroi herrikotik dira. Olentzero kastoai Uztanetik dira, astoak olentzeroi herrikotik dira. Tira ta tira, elkarrenak dira, tira ta tira, konponduko dira. Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik tira. Olentzero kastoai buztanetik tira, astoak olentzeroi gerrikotik tira. Tira tira, elkarrenak dira, tira ta tira, konponduko dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Bidean galdu eta haserretu dira. Bidean galdu eta haserretu dira. Oi, konponduko dira. Txitxo portatu, olentzero.
Briko baztan, pinturan, eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura, proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa.
praketatik tira. Olentzero kastoai, belarritik. Briko baztan, pinturan eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazio energetikoa.